Aiaraldeko urtekaria. Arabako Bertsozale Elkartearen eta Aiaraldeako udaletxeen arteko elkarlanari esker, aurten ere bertso uholdea izan dugu Aiaraldeako ikastetxeetan. Hauek izan dira bertsolaritza landu duten ikastetxeak: Amurrion, Aresketa ikastola, Amaurre, Zabaleko eta Mendiko eskola, Laudion, Latiorro, La Milagrosa, Areta Herri eskola eta Laudio ikastola, Urduñan, Aintzinako Andramari eta Urduña Herri eskola, eta Artziniegan Arteko Gure Ama. 700 ikasletik gora ibili dira bertsolaritza lantzen hezkuntza arautuan. 15ean behin landu dugu bertsolaritza 5. eta 6. mailako ikasgeletan. Mota askotako ariketak eta ekintzak egin ditugu. Bapatekotasuna lantzeko ariketak eta jolasak, egun berezietarako bertso sortak egin, eskolarteko bertso txapelketarako bertsoak prestatu, gabonak, euskalaren eguna, kurtso amaierako sortak, alea bideokopla lehiaketa. Bertso ikasgela plataforma digitalari esker, hainbat baliabide erabiltzeko aukera izan dute ikasleek. Jolasak, bertso sortak, bideoak, bertsoak ezagutzeko, egiteko, moldatzeko aukera izateaz gain, aitzaki ederra izan da hizkuntzarekin jolasteko. Arabako eskolarteko bertso lehiaketan, Araba osoko eskualde guztietako ia 3000 gaztetxok hartu dute parte idatzizkoan, eta 60 gora aritu dira bapatean bertsotan. Martxoaren bukaeran hasi ziren gaztetxoak idatzizko bertso sortak sortzen, bai bertso eskoletan eta baita hezkuntza arautuko eskoletako klaseetan ere. 3 gairen artean bat aukeratu eta gai horrekin 2 zortziko txiki edo 4 kopla osatu behar izan ditu gaztetxo talde bakoitzak. Maiatzan zehar ospatu ziren eskualdeka talde sailkatuen arteko topaketak. 6 topaketa egin ziren guztira: Mendialdea, Gorbeialdea, Lautada, Aiaraldea eta Gasteiz. Topaketa hauetan 250 ikaslek hartu zuten parte idatzizko lanak aurkezten, eta beste 60 gora ibili ziren bapatean bertsotan. Giro paregabea izan zen eskualdeko topaketa hauetan, eta parte hartzaileez gain, 500 ikusentzule elkartu ziren iaia guztira, guraso, klasekide eta lagunen artean. Aiaraldeako topaketa Laudioko Lezeaga aretoan gauzatu zen maiatzaren 24an. Idatzizko eta batpateko finalistak ekainaren batean Zigoitian elkartu ziren, txapelketari bukaera borobila emanez. Saria jaso zuten finalista guztiek. Irailean Ontza Extreme Abentura Parkean egun pasa izango dute. Zorionak guztiei. Aste Santuko bertso abenturan murgildu ziren aurten ere Aiaraldeako gaztetxoak. Oporrak aprobetxatuz, barnetegia antolatu zuen Arabako Bertsozale Elkarteak, eskualdeetako udalekin eta kuadrilekin elkarlanean. Apirilaren 2tik 4, ia 40 gaztetxo elkartu ziren Espejoko aterpetxean. 3 egun hauetan zehar, elkar ezagutu eta euskararekin jolasteko aukera izan zuten umeek. Bertsolaritzarekin lotutako jolas eta ekintzekin gozatu ederra hartu zuten gaztetxoek, eta bertso saio batean parte hartzeko ausardia ere erakutsi zuten. Aparteko jolas eta gaubelekin bikain pasatu zuten guztiek ere. Faktoriako bertso eskolak aurrera jarraitzen du. Asteartero elkartzen dira 5-6 lagun bertsotan aritzeko. Horretaz aparte, Aretako umeen bertso eskola berria sortu da. Hauek asteartero elkartzen dira Aretako kulturetxean. Eta badakizue, bertso eskolako ateak irekita daude danontzako. Animatu! Ez ahaztu, zure gelako bertsoak ikusi nahi badituzu, oso erreza da, sar zaitez gure webgunean. 3b-bikoitza bertsoikasgela.eus, ikastetxeak pestainan klikatu, laukian zure ikastetxearen izena idatzi, zeinaren gainean klikatu, bertsoaren izenburuaren gainean klikatu ezkero, bertsoaldira eramango zaitu. Orain da momentua, zure ikastetxeko, eskualdeko eta Arabako gainontzeko ikastetxeetako bertsoaldietan kuskuxeatzeko. Zuekin egon gara, klasean guzturan, zenbat barre algara, bronka edo gudan. Baina gurrezateko garaia heldu da, merezi duzu eta disfrutatu udan.